begi puntuan, borrokan aske, koldarren infernua, gaurko gonbidatuaren operazioen izenak dira. Ni bada espada, hemen itxoingo dira. Lore hauen atzean. Zer, arriskuek esaldao, hemen dakau, ekaitz, ordun ze, lasai atean naiteke, ondo? Bai, atea lasai, motel. Dana kontrolpean dakau? Hoize, kontrolpean dena. Bikain, ados, eskerrak. Eskemen eginitzen betu, Begi puntuan, borrokan aske, koldarren infernua, honek ze, matik? Donan tralpen operazioako zehola, ez da? Ez. Zer dia? Nik zabaldutako bideen izen batzuk dira, hoik. Vale, mendiko bideek. Eskalatzeko edo... Bai, hoi da. Bia berrik orduan, Bueno, berrik ez die, jauk neko urte batzu badazkat, baina, bueno, bide batzu nizenak, bai. Ekaiz, baser bat hemen izatea, zukalden zemos moldatzeaiz. Bueno, ibiltzen geha batzutan, demora dakagunean, bai. Bai, holako sasoia ukitzeko, ondo janda hola argiziok, ez da? Nahiko simplea itzaten nahi nire, espentsa, bai. Bueno. Gaur, ingo deu sasoiko osagaiekin, antxuak alegila, bakeo pare bat osa, eta aldi berian ondo pasa. Bueno, lagunak, eta ekaitz, garatuko zuet pausuz pausu, nundik noa hilgo behan antxoa ekiteko garaian. Ingoituguna da, bueno, garbila daude, buruak eta tripak enduta, ingoitugu irineti pasa, eta prejitu. Eta prejituta geho, ingo jo, bai txitxarruai eta, bueno, parriati pasatzen duen edo labetikan ila arrai guztia egite dugun bezala, refrito erba gota. Eta refrito hori ingo dugu, olioakin, batzu jakin, xerrauta, ondo goxatu, ospintanto babota, eta rast. Eta refrituakin ikutu emango jo, bale? Bestalde, ingo duguna da, marmela antzekoa, bueno, ondo erregozitako tipulina, sustarra eta txortenak endu, lehendabiziko geruza, julian moztu, ondo goxatu, eta ondo karamelizatu. Hori plateran oinarrian jartzeko. Gero ingo jo, arrautzen nahasi bat, ingo duguna da, berezila. Sartaian beti bezala inbiarren, egozin goitugu, baina 6 minutuz, gorringua xamurra gelditzia. Zurituko deu, eta gero bakarrian ingo deuna da, sardezkakin puskatu, eta hori ere plateran jarriko deu. Eta hori gutxi balitz, batzu jakin, eta perexiliakin da olio eta gaz pixkatekin, majau bat ingo deu, gainetikan olio perexilua botatzeko. Ados? Oso ondo, saiatuko geha. Bikain. Antxo gutxi garrizkiago albizontzako, Nezi oso arraizalea. Ez, mekatzi lama. Nundarra zehazu? Etxauriarra. Lehorrekoa, bai. Lehorrekoa, baina arraien bat iritsiko garrea ba, Baten bat iristen da. Amu arraiik ongo, Bai. Orduan gehiago bai, zara gehiago jatekoa, Berdurak igual gehiago. Berdurak edo bai. Vale. Bueno, arraia iman ibertzako, eta gaina arrai urdina, sasoian da honian, gaina presio honian eotea, bai, txitxarrua, antxua, sardina, berdela, gaina omega 3 asko dakala eta ibezelako indartxu goteko eman inberdiok, Bueno, esan bezala, nik arraiak ingoitut irineti pasatzeko, eta bestaldea dibez bitu. Tipulina hauek, inberdiana da. Txortena eta sustarrak endu, lehendabiziko eruza eta Juliana moztu. Aldakizu nola dan Juliana. Hola. Saiatuko geha. Luzeaka. Nahi bat itia bestela, bezak, Zala, egingo de bestela. Ekin jok, ondo ateako keta. Aira batea beste goxua gehatuko, ozak, eman eurra. Bueno, hoiek hemen jarriko ditut, eta ni esan bezala antxoa harritzen jarriko naiz, eta plater baten garbi utziko ditut. Denbo alimak aukeo igual espinak eta ana prejituko dituko. Ikusi, sekula janaldek, arraian ezur, arraian espinak prejiuta. Ez. Ea, aukera zekan gaurriteko. Bueno, kontatu, esan deun bezala, aipatu dituten izenekin, orduan, zuri gustatzen zaizu, mendira jun, goxatu, bueno, alpinista zea, eskalatzaia, baina aldi beren bide berrik irikita izena jartzia, ez da?
Bai, normalen izena jartzen dizkiogu, ez, bidea pixka berizteko, eta segun eta ze jotzen du, no, ze dakagun buruan, ba, izen bat, o bestea jartzen diogu. Ba, igual, ez dakit, lagunari adarra jotzeko, edo beste kutsu bateko izenak ere. Bikain, bat ni adarra jotzeko, egunen baten, jartzioken batein Madalena, o Pantxineta, o zehola, o Perexila, jungo geha bate, hola. Beti izena gola, harra jartzitu bintzat, eta? Bai. Ondo. Hora, zer da, izena jartzen dio lehen da biziko indunak bidia? Edo inda eotea baino igual inorrek ez dio jarri, o nola izateko hori? Ba, bueno, bai mendian edo bai paretetan batzuk bidea ikusten duzu. Bai. Eta hortikan eskalatzen duzu, bai izan daiteke azpitik eskalatzen hilotzen zara, edo bestela soka gainetik jarrita, ez hori ekipatzea izaten da, ez? Orduan... Vale, bideak ekipatzea, ose, egin berditu, bai, ziztoro gauza horiek zartu, engantzatzeko eta historik iteko, ez da? Beharra izaten baldin bada, bai. Eta, bueno, eta... Normalean, bide berriak zabaltzera juten zean tokitan, nahiko toki lasaiak izaten dira, ez da jende askorik egoten. Eta ni pixkat hori gustatzen zaitez, mendialdean lasai biltzea, eta toki berriak ezagutzea, orduan... Bikain. Egia esan hori ere asko aldatu da, ez da? Nik uste kirolak, azkenen urtagoetan hainbesteko estanda induta, hainbeste kirolari eta hainbeste gauza egiten dira, surfian ni surfeista izan ere antzeko zerbait pesatu da, ez da? Leheno, surfista gutezian, olatu berri deskubritzea, leku berrikitea, laun giroan goxatzea, eta eskaladan da olako zerbait antzeko ere pasatzen nahi dek. Ez dagoen emateu gehiago lehiatzea, azkarren egoteat, eta hobeto da goxatu, laun giroan jun, amaiketako hain, hori aldatu inda ez da? Bai, egia da, pixkata... Batu mantentzen dezu igual, ez da? Pixkata aldatu egin da, egia esan masifikazio hori, ez? Batez ere rokodromoek ekarri duten masifikazio hori, pixkat etorri da, eskaladara, baina nik ez nuke esango, giro desberdina izan arren nahiko girona, orokorren nahiko girona, goten da, eta egia esan... Baina bai, esatezola leku batea junda, beti jendia, ez da? Lehen hori ja launa berruan bakarrik ez egoteko, ez da? Bai, pixkatola izaten da, gari baten lau ginen, da lauok ezagutzen ginen, da lau lagunak, eta gaur egun, ez da horrela, baina desberdin, besterik desberdina, bai. Bueno, eta bertan zure etxauri guelta hortan balda opaetikan ez dezune ego, ze danan lagaitu ja markatuta eta igota eta biak jarrita eta dana, edo ze? Daude, bai, paretak jo gabekoak eta bendikan zerresana emango duten pareta asko daude ingurun, pixkat gehiago ibili bartzea guain, baina, bilatzen dut tartea hor. Lasai ibiltzeko. Negu aldeko asteburutan batez ere, jende asko etortzen da, eta hor dut, beti txokoa bilatzen ditugu lasai joteko. Hori adiez txoko horiek bilatzeko eta bat aukeratzeko, beste aukeratzeko, hori izaten dek, segun ze aize, segun ze eurilla indun, nola indun, hor bibiltzezate, ez dakit surfistak aiziak inbezela eta olatuan nora bideakin alde batea o bestea juten, ez da? Bai, hola izaten da, bai. Normalen aizeak etxaurin... Bai, venga, irurak initzak. Etxaurin normalean iparra aizea jotzen dunean, itzetik babestuta egoten da. Eta beskalatzeko baldintza honenak aurkitzeko, aizea pixkat zeharka jo behar du, ez? Orduan, ipar edo hego haize garbia ez denean, hor baldintza hoenak egoten dira, orduan. Eta ze izaten da okerrena? Ebileitia aurreko egunetan, o hotzaite unian, bero askore, bakoitzak bere gauzak eukiko iture, ez da? Okerrena beroa izaten da, beroa, eta azken urtetan, beroa soberan dakagu. Bai. Egoten dira egun honak ebai, Baina, beruak zezatik, bero pasatzen dekelako, edo paetantzako ere paeta berua behotu itea eguzkiak emateilako, edo zer gertatzea hor? Temperatura ez da hona izaten, azkenean pentsa eskalada, atzekin nola baiteko frikzioa izaten duzu paretarekin, eta orduan beroa dagonean, pixkat irristakorrago bihurtzen da, eta zailtasunerako ere ez dira baldintza honak, ez, beroa. Orduan, horregatik juten nahi nimen dira, gero eta gehiago. Freskotasun bila. Eta hor bada hori bai, ales txikon bezala, nik ioian mendia, baino gaina neguan. Hor baziok adiozi, nik indiat zazpi behau, baino euritan. Ez da ere, ez da, bueno, ales berezia da. Honek behar du, bai. Muturreko gauzak ez da? Hoxe, bai. Baina hori da, neten esan, jendek hori, ez da, lehen igotze zan, baina pentsatzen zan, mendi bat igotzeko, puntxu egokina, udaberria, ez dakit giro launtzea, guain beste muturreko gauza batzun bila jotea
mendizalek eta bai eskalazariek, horretik handen izun galdetu, eskalada munduan nolako ikertatzean. Bai. Nik hau bideoia txingorra izi jala. Sorry, azkenen... Puz badakako, ez atek erotuta. Bueno, azkenen baldintza hobeko txarrago aurkituko dituzu, baina bidea berdina da, orduan horrez aldatzen, ez? Baina zailtasuna bai aldatzen da, ez da? Ez, azkenean, ez dakitzuk surfeatzea zoazenean ez, olatu bat harrapatuko zu, batzutan igual 4 metrokoa eta bestetan bikoa, baina azkenen olatu berdina da, ez? Bai, berdina da, baina ez da berdina batzuk esateko, nik hartu ja taupoko olatua, bai. Taupoko olatua, metro bada honian, nik aldia sartu. Baina taupoko olatua, 4 metro zedekenian, nik angeldituko nituan kanpun dantzan lasai. Normalen ez baldintza honenekin, zailtasunak eta beti baldintza honenekin hartzen da referentzi bezala, baldintza hona gaudenean, eta gokerragoak aurkitzen baituzu, hoxe. Obian bilakuna. Etorri beste batean. Artelan bada hori, ez da leku hona eta egun hona topatzea. Irakurketa egitea, eta bai. Eta mendian are gehiago, ez azkenean mendian baldintzak oso garrantzitsua dira. Bai Pirinetara, bai Alpetara, edo hortik kanpora. Treskantzek ez eukitzeko eta ondo biltzeko, ez da? Azkenean ziurtasuna, eta denak, ez? Azkenean faktore pila bate jokatzen dute, eta... Bikain. Eta adibidez, basekiat hemengo, bastar askotan ibilitakoa aiz, eta asko igotakoa, baina basekiate bai, bitu hor surfistak bezala, beste herrialdetako olatuk eta mendik eta paetan bilare fundako aiz asko, ez da? Gustatzen zai bidaiatzea, orduan, bidaia surflariak bezala ere, ez? Azkenean munduan zehar, ez dakit, pareta desberdinak eta herrialde desberdinetan, eta horri ibili izan du geha, bai. Nun ibiliaiz, nundik noa ibiliaiz? Mundu osoan zehar, esango nuke, bai Ego Ameriketan, Patagoniatik, Ipar Ameriketan, Kanadan, ez dakit, Asialdean, azken urtetan Asialdean, Himalaian, Karakorum. Nun ez da, azkarra bukatuko jau. Nun ez, herrialde tropikaletan ez nazu ikusiko. Zeran, berua eta gustatzen. Berua eta eltsoak eta kostatzen zai, bai. Bai. Gauzun konkizea, zeiz jungo, konkizea. Ez nato ikusiko, ez. Bueno, eta kanpoa jutea izenian olakotan, basikiatia izela eskalatzaile eta alpinista. Kanpoa jutea izenian bai bi gauzak iteituk edo gehiago jutea izmendi tontor baten bila o gehiago jutea izpaetan bila? Denetik iten dugu, ez azkenen adibidez aurten ere, iaz Pakistanen onginen paretara bultatuko geha, orduan horra iristeko, glaziarrak zeharkatu behar dira, eta oinarria 5.200 metrotan dagoen pareta bat da, ez? Orduan, pixkate ezagutza guztiak izan barrituzu. Azkenean oso jarduera, betea da, ez? Zentzu hortan. Orduan, askotan biak ustartza dituzu, ez da? Bai. Eta hemen etxe ondoan ere, Pirineotan, gehien gustatzen zaizkiten jarduerak izaten die, eskiekin hilo, eskalatu, eta gero eskiatzen kotxaino iristen baldin bazea, hoi da... Triatlon, esatean ahi, ez da? Irriparra etzaizu kentzen bolada bateako. Ze ona. Bai. Eta Euskal Herritik kanpore bai izena jarri diozu paet desberdinei? Asian edo Ameriketan edo da? Bai. Zan dugu, Asian eta Ameriketan ez da inbesteko, ez dakit, ez? Etxe alden gehiago ibiliga, baina bai Pirineotan eta mendikan kanpore bai. Una, eta zenbat bidea zabalduko zenitun? Ez dakit, zerrendak apuntatzen ditut, azkenea begiratu nula 800 da piko ziren, 800 piko. 800 bide berri, Ja, adin badakagu, eta ez dakit, bai. Zenbat urte zuaz ja hontan, 12 urte neuzkenetik. Eta goin zenbat azkar? Berrotasei. Vale, urte batuk bau. Badie, bai. Eta, zezan berdian, orduan hiri guztazikena beti leku batea juta izenien da, hor bide berri bat iriki, eta hori betiko bidetatik ibilea baino, beti, gehiago betetzeik bide berri bat itia. Batez ere igual... Sortzino honi baitu zematik horrek. Gehien bilatzen dudana da azkenean, pareta batea juten zeanean, nondikan hilotko nintzateke bidirik ez balego, ez? Orduan, kontzeptua netzako hori izaten da. Orduan, Pakistanen adibidez duela 2 urte bizkaitar batzuken egon ginen Sosbun aranean, eta hor oso gutxi ezagutzen zen aran bat zen, ez? Eta iaz egon ginen ere Kane aranean eta gauza bera, ez? Iaz ez genuen sorte honegirik izan, euraldiarekin, da, baldintza nahiko eskasak izan genituen. Eta hor oso bide gutxi daude, eta mendi handiak eta aukera asko ematen dituzten aranak, ez? Ez dirain mendi altuak, ez? Hemen ezagunenak 8.000koak eta hortik berakoak, baina gu bilatzen ditugunak, 6.000 metrora iristen ez direnak, 6.000 inguru daudenak,
eta pixka bat, ba hor, ez? Esperientzi bezala oso nahi izaten da, ze hilabete pixka bost 6 aste egoten geha, bekanpalekuan. Eta, bueno, aukera ematen digunean, eskalatzen dugu. Eta hor adibidez, esaten bezala klimatatu inbiarra ez da? Zatik hor, ezin dek zuzenian hilo 6.000 eta hor, baizik eta pixka kanpamento horretako daude, ez da pixka klimatatzeko, osaigeno eta oitutzeko, zemuz moldatzea izori. Hori ere beste langor bat, oitu inbiarra izortara, ez da? Nik Pirineotan gertatu zait, eta Alpetan ere bai, elurretako pistetan, eta ez 3.000, ez 4.000 iota, bai 2.000 eta 200, 2.000 eta 300 gora ja, segun ze ibilialdi txiki, tontorro eta ioko nagoidek hortikan eskiatzen jaizteko eta iota. Zintziot eta guelta man arrazai. Atxina, oitu inbiarra izan, ez da? Bai, egokitu barrozu gorputza, bai, hoi denoi gertatzen zaigu. Igual Pirineotan ez, baina hortik gora, 4.000 gora, bai, egokitu barrozu. Ni somateot, 2.000 gora, ja, ez tekara, ni ondartzan bizin hau. Ja, bai. Ni zenon bizin hau, geuretzan. Bai. Eta 2.000 gora, nik... Bueno, gorputza egokitu behar da, ez dago besterik, ez? Orduan, hoxe, pixka bat plangintza egiten dugu horren arabera, ez? Eta, bueno, bai 4.000 metrotik gorako gau guztiak, ez? Orduan gauak, batez ere gaua ondo atxeden ondo hartzen duzunean, nabaritzen duzu, gorputza egokitzen dela edo ez, ez? Ze beti lehenengo gauetan, beti buruko mina izaten da, lo egin ezin da, eta jateko gutxi ere, orduan, bueno, toki egokia etorri hartarako, ez? Eta nola emate joko horri guelta, ondo jaten? Ez, pazientzia pixkatekin, da azkenean, zure gorputzari entzutea, ez beti ez da berdin izaten, bueno, maila bateraino bentsat esperientzia daukat, orduan, gorputzari entzuten jakin behar da, eta ez dago besterik. Askotan gertatzen da, iaz adibidez, lagun gazte batzukin jo ginen Ibonekin, eta bekanpalekura iritsi ginenan, 4.600 metrotan zegoen bekanpalekua, eta kiston eguraldi ona, eta honek jo nahi zuen ja puntaraino, eta esaten dena, lasai, ze bestela emango dugu zartateko bat hemen, alturak, bai. Eta normalien nola jutea, beti kuadrilla giruan, 2, 3, 4, neurri bada nola juteko, nola moldatzea iz? Bueno, irutik gorako taldeek, bai, ona izaten da. Bai, neurri ona, azkenen denbora asko gongo zara, eta, bueno, ja ez da arazoen gati, baizik eta konbibentzia hortan, ez, azkenen denbora asko pasatzen duzu elkarrekin, eta, bueno, garrantzitsua izaten da, bai. Bueno, launak, hementxe, tipulina martxan jarri deu, antxua garbitu ditugu, eta ingo duna bitartean, saltzan eajungo geha. Saltzan Durango dago, beti errezetak mundialak iteizkigu, eta gaur antxuak indingo izkigu. Guazen ikastea. Hemen Durangotik, saltzandik, Iñaki Uribe, sukaldaria saltzaneko arduradune baita ere. Eta gaurko platerrak, ero azalpen orokorrak, antxoak izango dira, temporaldian gaude, eta plater errezak egingo ditu zeuendako. Hona hemen gaurko arrain presiatua, temporaldikoa, antxoa. Eta zer egingo dugu? Alde batetik, zelan garbitzen dan, zelan maridatzen dan, ero zelan egiten dan, eta gero, 2 errezeta. Bata magurdiarekin eta bestea limoiarekin. Eta zer egingo dugu, alde batetik, garbitu egingo dugu, marinatzeko. Komentatzea posible izango zala, bai freskuan, ero bai izostu helik ebe bai. Segaitik izostu, anisakia dalako. Zer dan, da, zizare txiki bat oso arriskutzua, orduen izostu eskero, hori zizare hori hilik da eta posible izango zan jatia. Garbitzeko oso erreza, alde batetik buruak kendu, barroko tripa guztiak atara, erdiko ezurtzuak kendu, odola, eta preste hongo zan, mariatzeko. Antxoan denboraldia, normalian, martxotik ekainara. Maiatzen gaude, temporaldi peto-betoan gaude, baina aurten apur bat alintxo bat izan. Komentatzea, ontxe antxoa dauzela primera. Urrengo pausua, maridatzea, eta oso erreza. 24 ordu, eukin bidu, ospinetan, ura eta gatza apur bataz. Tapeu, kamaran gorde, 24 ordu, eta atatzerakoen, ospin hori garbitu, uraz, eta gero ja, nahi dugun errezeta preparatu, ero, baita ere,
olio apur bataz, berakatzakin, eta bar, eta bar. Hemen emaitza, antxoak, marinatuak, bokeroia dekola izena, eta honekin bi errezeta egingo ditugu. Bueno, azken baten, errezeta oso erreza dira, gozoa jaterakoan, baina zainena zeina, apur bat antxoa maridatzea. Gero hori eukin ezkero, errezeta desberdin egin ginke. Baina zeu ikusteko, hemen eukingo zue gaurko adibideak. Hasiko gara lehengo errezetakin, kasunetan, magurdia ziniko errezeta, alde batetik ogia, gero egingo dugune da, antxoa maridatua, magurdiaz bete, gainien enungo dau, magurdi ospintxuet, algago bakamea, eta basean jarriko dugu tomate birrindua. Oso politia eta jaterakoan oso gozoa. Honek errezetak ez di plater baten ipintzeko baizik eta asko jartzen dugu pintxoetan ero mokadutuetan. Ze azken baten da, mokadu txiki bet jarrietala. Bigarren errezetakin hasiko gara, kasu honetan limoia zeinako antxoa maridatu da. Gauza bera, ogia beko partean, egin dugu limoizko maionesa txiki bet, antxoa gainean, maionesa punto batzuk, ibarrako piparra, limoia birrindu, eta azkenian limoizko olioaz amaituko dugu. Antxoagen errezetak modo askotan egin like, baina askotan egiten dugun moduan urunen tipasau, arrautzatik eta frigidu. Baina baita ere, askotan egiten dugun moduan olioaz, berakatza, pipermin pikante apur bataz eta saltea usitna. Horrek izaten die, gehien egiten dugu zen errezetak. Hemen gaurko errezeta bizek, antxoak inineko errezetak oso errezak, eta badakizue, barriro be, saltzandik, etorri, probatzera. Agur ekipo, agur Joseba, horrengo arte. Hau, Pañaki, eta gora hire errezetak, ze itxura, ze fina, Usaina hartzen nahi da, bai. Bai. Bezarka handi bat, eta urrena arte. Gurian jarraituko dugu. Guin behar deuna da, baitu nik ura jarriko tegozten, normalen arrautzak egozteko, uretan sartzen dugu, iturriko urrepelean, hotzian, egozten asteanetikan, 8 minutuan arrautzak egozita daude. Baina barruak xamurra topatzeko, inberdana da, egozten lagaura, eta behin egozten asteanean sartu, eta hor bai 6 minutu konometratu. Bai, zatikan bestela batzutan, gillo tarratzeu egozten, da egozteaneako jab gorrin gori junintzeko, eta nola xamurra nahi deun, hola ingo deu. Eta gero bestalde, batzu jare bai konfita bingo deu, gero manjau aiteko, eta igual olillo pregitu, perexila pregitura, bueno, ikusiko du. Biharko ditutena da, batzui buru hortatikan, honentzako lau ale, eta honentzako beste 5 bat o 6. Zurituta beste digat? Bai, 10 bat. Zurituta, batzuk ingoitugu xerratu, eta bestiak oso ikano berditin bostuta konfitatu, bale? Hoi, alde baten konfitatzeko, eta beste kasola txiki bat, arrautzak egosteko, bale? Bueno, mendian, hainbeste mendin da eta hainbeste paeta iota, zein izan dia, hola, tokatu zeskiuno zun gogorrenak, osaienak, edo... Igual ez da gogorrena izan baino egun hortan basko harrapatu izu, horre gauza asko izango dira, ez da? Girua ez dizu lagundu. Bueno, zailenak, gogorrenak azkenean, lagunen istripuak ez, nahi zei tokatu, baina lagunen istripuak beti izatu dira momenturi gogorrenak eta desatxeginenak, hori beti. Eta, bueno, zailenak beti, ez dakit, nik esango nuke zailtasunan neurtu daiteke modu askotara, ez? Bai zailtasun teknikoagatik, edo ezustekoengatik, edo mendiak baldintza txarrak izan ditulako, ez? Orduan, ez dakit hola bat esaten, ez? Zein izan duden zailena. Bai, o lesio bat eukiezulako, edo hanka biurritu berakuan, gorakuan, zorionez, oinarte... tripa gaizki, holako iketzaizu gertatu sekula. Holakoa, bai. Azkenen ezusteko pilat izan ditugu, modu askotakoa gainera. Eta batez aldakako loitzapen txar bat nik atzin lamarrane, argian ban, egun hortan etxien gatuko nahitu, no? Izango guan edo... Askotan, askotan, bai. Bueno, azkenen adibidez, Joseba Iztuetarekin batera horre indian egon ginenean, amaiur pik izango zenaren
saiakeran ez, aurreikuspena egin genuen egun bateko igoera bat izango zela, baina paretaren eren bat besterik ez genuen ikusten. Bekan palekutik ikusten genuen pareta, zen pixkat, ez, eta orduan mendia bere osotasunean ikusi genunean, pixka bat, bera etorre ginen, da esan genuen, bueno, saiatuko geha, eta gira esan izan duzen... Ondi gila, galante gila, ose. Bai, ondi gila zen, espero baina asko zaundia guazen. Baina, bueno, azkenean saiatu ginen da oso ondo juntzitza egun, ez, orduan, eta, bueno, ondo juntzen, baina ez ustekoa izan duzen, eta gogoratzen naiz gesten ari ginela, esaten ez dakit gai izango garen gaur oinarri gaino iristen, ez? Gaua gainera etorri baino lehen, eta, bueno, jungo geha, ez? Aldugun guztia egiten, baina oso justu iritsi ginen, ez? Eguna, bueno, oso justu. Zizaten dek txarrena, holako lekutare bai, azkenien ire janari guztia eraman berdek, edari eraman berdek, dan eraman berdek. Edari gabe gelitzen bai, gaizki. Janari gabe, ezen gaizki, baina arginen batentako oso gaizki. Hor azkenian, ez da? Otzekit, hankeko anpoliak, edo esan dugun bezala, zaintiratun bat, edo... Normalen olako ez dakit, tensioko egoeretan gozerik eta egarririk ez dugu pasatzen, normalean. Ez dakit, ondo pixkala zaitzen... Zematurera ematen dezu horrek uneketako? O gio topatzen dezu bai? O gela urtutzen aztezatean tontorren, edo... Esango nuke litro bat personako asko jota. Eskalada egun baterako, bai. Ezkenan zama da, eta gainean eraman behar duzu, orduan... Badakizuen nun dauden iturri puntuak eta ur puntuak hartzeko tare bai, hori da ondo kuidatu. Iturririk ez da egoten, elurra izaten da, eta horre bekan palekutik edo kanpalekutik, ez, ateatzen zean tokitikan ematen duzu dena. Bai, eta hemen esaten duela, egunian 3 litro aurrean behar ditugula, eta zu, mendilan, kirola iten, gora, bera, eta litro batekin nahiko? Beharko, ez, bestela 3 litro motxila sartu zazu material guztia, eta gero sartu 3 litro, ez dago, ez da posible hoi, ez. Saiatzen, aliketak egin edaten, eta batez ere infusioekin daola, pixka laguntzeko, ez hidratatzen laguntzeko, baina ez dago hainbesterako tokirik, ez. Bueno, eta horra adibidez, mendilan, zer da zaiena, bide berri bat irikitzeko? Bueno, beti izaten dira, segun, eta ze aurkitzen duzun, ez? Askotan, batzutan aitzaren kalitatea, txarra izaten da, bidea argi ez duzu aurre ikusten, orduan normalean, pareta bat ikusten duzunean, irudikatzen duzu ez, ze bide hartuko dudan, ez? Antzeko zerbait izaten da, orduan, nik uste irudikatzea batzutan, bestean zailtasunak pixka bat ea neurrian datozen, o ez datozen, ekiditea, bueno, pixka faktore asko daude horrez. Ez dakit, nahi bintzat gehien gustatzen zaizkidanak, ez dakit, gehien bete izan nautenak izan dira, posible etzela uste nuen horiek, bintzat argi ikusi ez dudana, eta gero posible izan du direnean, nahi bintzat asko bete izan naute. Nikain, eta horra adibidez, esan dezuna, zer dira, igual, paeta esan dezuna, paet hori uste zenula ezintzalain, edo aitz batzuk solte dauela, horre ondo finkatzen, junberko zea Bueno, hiltzeak edo askotan friendak ibiltzen ditugu, edo segun eta ze pareta mota den, batzutan zulagailua eramaten dugu, bestetan ez. Bueno, azkenean dena tresna dira, ez? Eta segun eta ze motakoa den, zenbat eta seguru finko gutxiago jarri, hobe itzaten da, hobe edo, bueno, bintzate gehiago betetzen gaitu, ez? Eskalatzaile bezala. Baina zailtasun hutsa bilatzen duzunean, kirole eskaladan adibidez, orduan bai izaten dela, bueno, seguru finkoak izaten dira, eta zailtasuna utxean, zailtasun teknikoa. Eta gina joek hiltze batzuk eman, bia berri bat irikitzea, ire hitzako gura eman baino. Hiltzeak eraman barra dituzu, bazpada, azkenen hortxe, bestela zintzilik gelditzen baldin bazea, hortikan gesteko askotan ere, jetxirak, segunetan non oso komplikatuak izaten dira, oso arriskutsuak. Ze sasoitan nuan, gero ze pioletak eman, da ze hankazpiko pintxoliek eta bestiak, eta segun ze espedizio inberdeken ekipamentuare asko aldatzen dek, ez da? Logistika, bai. Hoi azkenean etxetikan aurrekusi dezakezun guztia, oso argi izan behar duzu, ez? Azkenen beti badazpadakoak eramaten ditugu, baina badazpadako horiek, murrizten ditugu, ez? Alditugu neurri hortan, ez? Dena gainean eraman behar duzu. Orduan, orain dela gutxi adibidez, lagun batekin, Pirinetan eski eskaladako zeharkaldi bat egitera joan ginen.
Eta hor, Lamuniako ertzean, bertan bera utzi genuen, 6 egunetako jana eramaten genuen soinean, eskalatzeko materialak, granpoia, pioletak, eskiak, bueno, eta ertzeko elurra ustela zegoen, eta esan genuen, bueno, bihar artez gara iritsiko, eta atzea jungin, bai. Hori ere jakin inbiar da, ez da, ezin danean ezin dala, eta atzea pausu hain, da, azkenean... No pena, ez da zareaino jutea, ez da gizeitek, eta geho ja... Baina, jakin inbiar da. Ez da pena izatea. Pena izatea, zeuzek txarra pasatzea. Argi ikusten duzu, ez da joala historia, ez, espero bezala, ez, orduan, bueno, ni bentsat ez dakatolako inolako penarik hor bertan bera utzi zanagatik, ez dakit. Hori, azkenian, bai, baliente asko dago, baina baliente asko gelditzea bidian, bai, ez da, eta orduan egin behar dana da, buruak inin gauzak, eta... Norberaren gaitasunen, ez dakit, ez jabe izan, ez dago... Hori ere baizo aztenien adibidez, taldian esango genuke, ondo jun behar da, antzeko tasuna da kasuenakin, ez da jun behar hor bat, bat beti sama bat izango gana, o beste bat, hor aurrak hauziakena denbora guztian da. Harinegi jutea, ez? Harinegi joana, ez da? Gazte jende hauekin hori gertatzen da, azkenean beti ikusten dute, duke ikusten duzunean la pixkat, ez dakit hemen arriskuak edo zailtasunak ikusten dituzunean, da hauek aurreak adoaz, beti. Beti, eta, bueno, pixka frenoa jarri bat zaie, ez? Ados. Bueno, hemen, dena aurratu deo, behitu hau nola di joan. Ia mermola daiten aizego ja hemen, ipulinakin, botako jo gain gatza tanto bat, hemen gantxo ere bai botako jot, hau ere bai, eta ingo duna da bitarten, erreportai bat ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea Amai estudiora, eta arrautzake martxan jarriko ditut. Eta ja, irekiten hasi dela, 6 minutuan kanpoa. Hau iten detena dago jara batekin, batutan askatzen deu, eta klak, azpila jotzeu eta irikitea, orduan, lasei, horrela zeutzi, eta... Guantxe gaude bueltan. Guazen Amaiana. Eguardion Joseba Amaia naiz, Amai estudiotiken, barne diseinatzaile, eta gaur kontan erakutziko juzteu nola egurrek alkarren artik kombinau. Egurre beti dao presente barne diseinuen, baina ezke aurtengo hontan oindi da gexo. Ta eikan akatza ondixenetako bat, o guk bezeru ikustxon pildurra ondixenetako bat da, egurre ezberdinek nahaztekoen. Baina ze gertatzea, etxie egurri iguelakin badimauke dutana oso plano gehatzeala. Orduan, gaur erakutsiko eskiuztet laukako, egurrosek nola nahaztu lehikitegu. Lehenengo kako bezala, ingo duna da, jerarkixe sortu. Zezatina etonekin, koloretan eki duen bezala, 60, 10 hori irabiliko deu guk etxien. Nola da hori? Adibidez, errezena, etxien normalien gehienak eukitze deu lurre, eukiko deu egurrezkoe. Imaginau daukedula aritzezko lurre, ez? Aritzezko lur bat bali mauket, tankera ontakue, eileik isotena da, altzaritan berrize aritzez hartu berin, pixket gaztaina ingurure, zeni bakit igual oindik ere nogal tono hauek, hendi oindik ere kostau jaskola, baina gaztaini bada tono bat, hain ilune izen gabe, errez ondo geratzakuna. Orduan lortu aldeuna da, imaginau, zukaldeko altzarik egurre gaztainez hartze bali badeu, kontraste hori eukitzie, ez da nahi huela ikustie, baina bai eukitzie jerarki hori. Esan deu koloriek alkarren hartin, egurrek alkarren hartin, kombinau horrik eula. Baina, klaro, ez eozei morutan. Biharren gokako izango litzeke azpitonotan behitu berdeula. Dakizten bezala, daude kolore hotzak, izango zila urdine, berdiek, ez? Eta kolore beruek, gorrixek, horixek. Orduan bertu berdeuna da, egurrek ze azpitono dauke den, eta horren arabera kombinauko jo alkarren hartin. Zatina eten horrekin, badibidez, aritzek eta eukitze normalin azpitono horixe, gorrixe, izateie, koixuo, eta bestiek eukitze bena da azpitono griso, berdi eta urdin eta pixket hotzota jotzei ez. Orduan, nik etxe baldin bat hau hemen sartu, ja ez ondo geratzen. Inbertena da beti azpitono igualekokin jolastu. Hirugarrengo kako bezala, izango zan, akaberake bai, koherentzia eukitzea elkarren hartin. Zezatina etorrekin? Ja brillu adibidez ez dugu egurretan ikusiko ez, dana parnizmatikin eta oso naturalak izango
Baina egur batzuk beste baino planu hodi. Ezen ezati honekin, batzuk beti askoz markau daukoela, hau bezala, eta bestatzuk planu lixitu geratzen izela. Eta batzuk rustiko itxura horrekin daukela begixe markaute, betako zo markaute, eta testik ez. Orduan, kombinatzako orduan, kombinauko jau, akabera horren arabera baitaren. Eta azkeneko kako bezala ibiliko deuna die neutruek. Neutruk azkenin ingo duguna da, zubi bat, bi material ezberdinen artien, koherentzia ukitzeko bixen artien. Eta hori topauleik edeu, bai altzaritan, kolore neutruki bilez, betire, egurren zutono berdinekuk, goxuo o otzo, berran arabera, eta ez ditu bakarriken zubi hauek topauko altzaritan, testilek, kerota gexo atoztela baitare, ez bakarrik hortinetan, aulkitan, altzaritan, eta danien erabiliko duna neutro hori, danak koherentzi bat eukitzeko eta harmoni gexo eukitzeko etxiek. Espero dut danoke bildurre galdu izena, egurre kombinatziek eta konturatzie, ez dala gauz bat kaltetu ingo una zuen diseinue, sinoke aberatzo ingo una. Eta hurrena berriz hemen izango ga Amai Estudion, barne izineko aholkukin. Eskerrik asko, hurren arte! Aupa Maia eta eskerrak. Olako laguntzaia azkaun. Bestela, olako txukuna igual ez genuen eukiko hemen, Ni behintzat, pastela eta nebera nola txukundu eta olako, baino, hain dotore eukitzeko, olako dotoriala izan, gauza dana... Ni ez da, ni koinatua dakat, diseinadorea eta bea biltzen da. Bea, kaso iten diogu eta hortxe uzten diogu, bai. Zapatero a sus zapatos, esatekena, ez da? Hoi da. Bueno, eskerrik asko Amaia eta hurren arte. Gu guain lan pixka bakau hemen, hau indadakau, hemen pregetuko dituko tantxuak, pregetuko ditut espinak, eta inbiarretena da, refretu ere bai martxan jarri. Ikin biardekena dek, nekaitz, baitu, batzu ja konfitatutakoa, perezila pregetutakoa, gatza pixkatekin pasta hon batin, eta pasta hon egiten deunean, olio hau beha, botatzen jungoiz, dana igual ez, baina pixka bota, takatra, eta hori geho, platena gainetik botatzeko erabiliko du, bale? Bueno, mendilan, lehen esan deun bezala oso garrantzitsua gala zenekin jun, nola jun, kudeatu, talde bikaina sortu, ez da? Noitan nian gertatzea, bai hemen laneako, zukalden, baina mendilan, olako leku berezitan oso garrantzitsua da, ez da? Sokalaguna, zene laguntza izun, elkar ondo ulertzia, ez da? Eta azkenen harreman normala o natural izatea, ez? Normalen lagunak izaten geha beti, o lagunekin juten geha, eta bestela lagunen laguna izaten da, eta normalen guztiok juten geha, ez? Borondate hon horrekin, ez? Ondo moldatzeko horrekin. Batzutan gertatzen die, baina lagun artean bezala, ez? Batzutan olako gauza, pixkata okertu iten da, baina zorionez ez tegola aparteko, ez da izan. Bikain. Baina, hori adibidez mendira jun eta mendilan ezautzen jute zeate, o bada, ez dakit, entrenamentu bat, o bada, momentu bat hori ere ensaiatu aldala lurrian etxian bertan mendia jun gabe. Olen da bizi pau eta jute zea erni joa eta geho pixkanaka. Ola iten, azkenen etxe ingurun beti, ez dakit, hemen gehiago gutxigo, baina iatenok ezautzen geha, eta, bueno, hemen digan etxe ingurun eskalatzen dugu, eta geho, normbaitea juteko, horrateatzen die planak, ez? Horre sortatzen dira olako aukerak, eta edo bilatzen ditugu ere, ez? Bikain. Zu ja taldia itxitakoa da, hau adibidez ez dakit. Arrantza taldia o futbolea jutezian lagunako berdinaia, frontoia paleta eosin aldezu, baina igual mendira... Ez, azkenen, ez dakit, mendian jende asko ezagutzen duzu, eta hori da alde honetako bat, ez? Nik gustatzen zai jendea ezagutzea, eta normalen beti esaten dizut, jende oso atsegina izaten da, eta borondate honarekin, orduan, bueno, suertatzen dienean, ongi etorri, ez? Bikain. Eta, hau danak, grabatzea eta gustatzea izu, hori beste faseta bada, baki dokumental bat egindakoa bazeala, ez da? Dokumental batzuk inditugu, bai. Argazkilaritza eta, batez ere argazkia, bideoa, baita ere, baina, gustatzen zaizkit, bai. Eta hori ere, hiriburutze zaizki, gidoiakik prestatzen ditu, denai horrena irudiak ititu eta geho irudioien bitartez moldatzen jutea, izo nola kudeatzen dekau? Aldezunea juten zehaz, azkenen eskalatzea zoazenean, beti ezin duzu grabatu, eta azkenen, bai eramaten ditugu, bai mugikorra, edo bai GoPro antzeko kamera batzutan drona ere, bizirauten duenean, ez?
eraman izan dugu. Eta, bueno, horretaz gain, dronak adibidez, oso tresna hona izaten dira, paretetan bidea aurkitzeko, ez? Batzutan, perspektiba aldatzen denean, aurrikusi dezakezu nondikan joan, edo paretak barruan zaudenean, ez duzu, batzutan ez duzu goitikan zer dagoen ikusten, orduan saltuta edo... lagungarri izaten dira batzutan, bai. Baina hor paetian nagola ja behan duek, ez da? Hori lehenu egin biharrek, ez da? Ja paetian nahor txintxiklea eta orduan dronateatzeko kapasa izateaiz. Zulotxo bastarren batzen dela saio goteko eta... Egin izan dugu, noiz baite zalantza duzunean ez, hemendikan o handikan jun eta nondikan dijoa bidea, erabili izan dugu eta batzut oso gutxitan izan du da, baina bueno, bai, lagungarri izan du da. Honi ze, botako joa olioa, ozuk esan. Oso ondo, batatxoa ondo indek, bueno, olioa botatzen jun, eta ikusi ezu, hemen antxoak huelta eta huelta inditutela. Baina, guain bai, espinak pixka gehiago ingoitugu. Espinak ingoitugu, kurruskari gelditu arte. Vale? Oiek, ateko dituten ben beste ontzi baten beste papeltxo batekin. Hoi, erreflektua bota behar dio. Txak, berta bota. Eta, oain, egunea ospina, murriztu, eta ospini ikutu da. Txak, oiek da, eharra daude. Horre zemuzko itxura daka. Bueno, igual pasain ez, olioakin, ez dakit. Ondo, gainetik botatzeko ezin jo. Bueno, eta, urrengo espedizioa, zuek beti zehoz eskuartian eukiko zue, guain ez zehoz eukiko zu. Baneatzen egon gozea zerbait, ez da? Bai, kainan iaz egon ginen tokira juten geha, lagun berriekin aurten, Iñaki eta Hektorrekin. Eta asmoa dakagu, iaz hasitako bidea bukatzea, ea urten aukera dakagun. Bikain, eta zein za, bideo hori, nondik noa biliko zate? Pakistanera goaz, Kane Aranera, eta horre igogabeteko Trident mendiaren olako arrakala luze batzuk jarraitzen dutun bidea izango da. Eta iaz, ez ginen oso urruti gelditu, baina eguraldiagatik batez ere eta baldintzen gatik oso arriskutsu bihurtu zen, temperaturak oso altua zeuden eta harri asko erortzen ziren, eta orduan bertan bera utzi genuen iaz, eta ia urten zorte hobea daukagun baldintzekin. Sorte hona opa dizut. Eta gero, hau zure hogi bidea da, alde batetik beste biltzia, o zin da zure hogi bidea? Harremanetan da, ez ni mendigidaria naiz, eta baita ere fixerekin lan egiten dut, horre bai imazdean eta marketingan pixka bat. Eta horri biltzen gara, materiala probatzen, eta bai bideokin ere biltzen gara, eta hortxe. Gelditu gabe. Eta esan desuna, nondik noa biltzen zean mendigidari bezala jendiakin? Hemendikan, o ja bai... Eskalatzen batez ere. Bai, batez ere eskalatzen. Bikain. Eta jendiai noa gustatzea zure bila juten nien da behaiekin, bertan ibiltzezea, o bai atzerrira, o leku guztitatikan, edo nondik noa ibiltzezea? Pirineotan batez ere, etxe inguruan eta Pirineotan, bai. Bikain. Indi, jau hemen, ekaitz, vuelta eta vuelta betu arrautzak bere puntzuan, gatza pixka botazio, eta ointi honek agola pixkat sardezka eta goiarakin nola pixka txikitu. Hola, errevuelto zano bat. Vale. Hau, alde batetik. Manitxa platera mila. Earrein berdi gorko hone baiz. Bueno, hau listo. Hemen txe. Eta bagoaz platera prestatzea. Bueno, gaurko bia honei, errezeta honei, pentsatzen ari ala ze izen jarri, nola jarriko genitxion. Ez dakit usaiona daka, ontxe usaiona daka, orduan, ez dakit jatera konbidatzen duen izen oitako bat, ez? Bilatu barko deo. Bueno, denbora daka, baina asko ez minutu baten jabagoaz, eta, Menditan denboa gehiago, kiko pentsatzeko, ez da, Bai, izaten dugu hor. Vale, bitu, hola ze jarriko eskio. Oh, mama. Earra indio gaurkoan, Bueno, hemen zema zaude, gerdita, ardi jamerko eskio, ez da? Bueno, lau, platera jartzeko hola. Venga, nahikua. Horrei bain, nola ez, batzu ale batzuk, bestela gari azarretu ingo zaigu, batzu bakarri jateko hola, refletu da honien hemen gauzakin. Bat, hiru lau, vale, honen zukua, nola ez. Torri altzai burura zerbait, torri altzai, goze. Itxura horrekin zeiru ditzen, erabateko gozamena edo... Erabateko gozamena, ona. Oximan bertio, earki gozatu bertio egia zan. Oa, ze ona. Bueno, hau, guain, arrautzai botaiaten agarbitu berdit.
falta zaitena da, zukindako majaua bota, eta espinatxo kurruzkaria jan aldekola, esan dekela, sekula ez dekela jan olako ikan. Ez dekan, hartu. Hori bakak amatian mendira, ez dikazko pixatzen. Ja, goxua da, bai. Kurruzkari bezala. Bueno, hau, jarriko zego izak, hemen erdi nola. Txak, eta biolako. Txak. Bueno, laguna, indeu, eharra platerra, gonbidatu paregabia, eta ja, moldatzen hauken nire, egun ematen nirekin juten hauken mentira. Eia gaingora eraman, vale? Bueno, laguna, eskerrik asko errateatik. Agur.